Leku honena, onena, saio dezako, eh? Aitak pozik hartu nuke. Bai, bai. Bueno, kazetarien elkargoak eta elkarteak erabaki zuten 2020an, 2022an, azaroan, Martino Galderi ematea ohorezko saria. Eta nik nahi bere semea naizenez, ba, jasotzeko lana tokatu hartu nuen. Baina erabaki genuen, ba, hau berrian gelditu beharko litzatekeela, aitaren ondorengoak hemen daudelako, egun ez egun, lanean, eta berak oso gustoa egingo luke hori, ikusiko luke hori. Beraz, akazu hemen etxean gordetzeko saria, eta ondorengo guztik ikus dezaten hori. Eta eduki dezaten den, berain artean. Ba, eskerrik asko nahi, ohore handiz jasotzen dugu, eta aitortza izateaz gain, zuk esan duzun moduan, ba, hemen ondo egongo da, ondo zainduko dugu, eta kazetarien elkargotik beste kazetaritza etxebatera dator, bere etxera dator, eta ondoren datozen ere esango diogu zer duan zaria eta zein zan Martino Galderi, eta beraiek zergatik dauden hemen. Asko zor diogu. Vale, ba, mila mila esker. Zorgatik, zuei. Jarraituko dugu.